Ondarrako bihotzean, Andra Mari elizaren goikoaldean, Leokadi izeneko irudi bat dago, Kortxeleko mamuak izeneko eskulturaren artean. Urtero, abuztuaren 14an, Leokadi herrira jaisten da jaietan parte hartzeko, eta abuztuaren 17an, berriro ere lekura egotzen da. Baina, nor zen benetan Leokadi? Herrian hainbat bertsio daude bere inguruko kondairari buruz. Batzuek diote neska bihurri bat zela, besteek, berriz, zigor misteriotsu baten biktima izan zela. Egia dena da, belaunaldiz belaunaldi Leokadik oraindik ere Ondarrako bihotza ukitzen jarraitzen duela. Hola, zelan deitzeza? Ni Andoni Urkiza Solartanaz. Noizti bakaten da Leokadi Ondarroko jasetan? Leokadi bakaten da 1989an, lehengo aldiz. Zein zure kondairen bertzinoi? Haude, irun eskatxo, esan berdanara Angeluzan zentzu. Lehen hortan, 17 garen mendin, kalin argiri pezeuan, da hor gauza kontuntxan da, eliz izan bizkan magademana pauta, hor kontu. Eta zan, eguerdikiko amabizten txeman, kanpaiko, Angeluzo ditzen. Lehetzizan jendik para etxizan, biharren dutxemen errezu. Bai? De juntzo sortzietan barriro kanpai joten behar, eta bero txemen errezu, baina izan be bai etxea juteko ordu ezagun gera. Gaba, negu, argirik ez da, eta hortxe da duge hartzen duen berzinoi. Irun eskatxo, elixopin da bizukueltaka, jolazten, eta harako ondaira bat ezaren da bena, eurak egizena, zelain, korretia 3 buelta emon da, 3. bueltan, harri bihurtz zatxuela. Gati botaen da bela Kortxeleti mamuk, eta, Leokadi ezen, bari guzurrera, ez duzik izten, Leokadi izan duzun neskatik lega, neskizan, neskagaztizan. Ez da, bizka guztu du figuri zaharrata, ez. Alabaik ez da garren mono, neskagaztizan, bai? Eta orduan, azten dizbueltaka, bera Leokadi, maiz eta antxine, betan lagun bisa. Elixopin gatzen diz, buelta bat egoten da, barrezkatal, bigarren buelti moten da, bigarren bueltan jasun baten da bela, arpieskasa, zaratak, 3. buelti azten da nin, zaratak entzuten ditzela, kate zaratak, eta Leokadirik ez da gartzen 3. buelti. Neskatxuk etxakuten diz, urrengo unin egunaz batea pagaten diz, eta antxego xantokoan dago. Hora guzti, zein zure kondairin bertzinoi? Nire bertzinoi egitzen entzun izan dutena da, garai baten, Ondarrun emakume bat, Leokadi izeneko emakume batek, ez banela jamonik egin, berei esaten dako zen gomendizukin. Eta gabeko ordu batzutatik aurrea, kalin ibiltzik eta emakumeintzat ezagua zela laundu ikusitxe, eta orduan esaten dakoenela emakumeai, ordu batzutatik aurrea, mamun azpitzik, Elisa azpitzik pasaten bazinean, harri bihurtzeko arrisku zeuka zuela. Orduan Leokadik horrei jamonik eginez eta beran kalin ibiltzeko eskubidi aldarrikatuaz, hortik behitzik pasa egin zanela, eta Kortxeleko mamuk hartu eta harri bihurtu bela. Eta handik aurrea, hango esan dela Kortxeleko mamukin batea. Ondarro zeintzen. Vale? Oso ondo, zorreatxik. Hola, honintze, zein zure Leokadin bertzinoi? Hola. Nire Leokadin bertzinoire gure etxin gure amak lehena kontate bana. Eta guri kontatezkun txikisa ginenin, Leokadi zala neska bat, bastante okerra sana, eta eukan beste lagun batzuk, baina beste lagun batzuk zinbera baino esko formalauak. Eta orduan lehena, Ondarrun atzaldeko zazpiretan eta mundu guzti jute zan. Elixa ez da izen mesa, matxutakun, ez da izen mesa zan, baina Orduan horregoa zen, mesatako deitze zin, kanpaikin deitze zan, 3 kanpaiero jote zin. Da hori amaitze zanen, inor kalin gehatzen bazan, suposatzen zan, Kortxeletik bixaltzet botate benela katik, eta altzatxe benela Kortxelea eta harri bihurtze zile. Orduan hau Leokadi izan ez lainko espeziala eta berezixe eta bastante okerra, biltxe zan beti kalin ez bana izaten etxea joan. Da orduan olantxe jolazien ebilela egun baten, hasi zan, kanpai joten, eta kanpai joten ebilela, alako baten, kanpai bera buelti moten ebilen korretan, eta kanpaik
amatxu benin, bera hondi bueltakauan, eta orduan harri bihurtuan, eta kortxeleko mamuk bajabin, eta kortxelea eruben, eta horretxe atxitan kortxelin. Hoxera, nik datxena niri kontaztena etxin, bentsat. Bale, eskerrik asko. Hola, Josune, zein zure leokadin kondain bertzinoi? Nire bertzinoide, honi umetatik entzun dutena, kortxelin, Elisan Goxan, kortxeleko mamu eguan, que era la leokadi zan. Eta han bera bizi zan bertan, baina zorgina zan. Etxeman beran potinjik eta beran gauzak, etxeman altxe, igual magia negra, magia blanca, magia ez daizelako, zorgina zan erlako. Eta bertan bizi zan. Orduan, holako magia baten engo bana, seguramente, holako magia bat berantzako engo ban. Eta beran intentzionoi ez berak eman, 3 buelta emon kortxeliai. 3 buelta kortxeliai. Eta 3 buelta emani bihurtu zan, arrisku bihurtu zan. Eta arrai dentotzez, handa, arrisen, bertan da gaina. Bale. Zein zure kondain bertzinoi? Nik entzun dutenez, leokadi zanen neska gazte bat, kortxelin bizi zana, eta 3 buelta motzan kortxelai, eta arrizko bihurtu zen. Hoixera kondain. Leokadi, ez da izerrein. Ondarru osun zure kondain pilo bat bertzinoi daz. Zein benetaku? Ai, matxi, benetan pentsatezu bertzinoi bakarra dela? Bai, ez? Ez bentzanezki, beti hon esan di ondarrun, pilo bat bertzinoi nire kondairinak. Arri bihurtu nitxanetik, urtero herriko jasetan bajatena zenin, hainba bertzinoi entzutetxuaz. Asko ez dizenak egixe, bakarri neutai, benetan ze pasa aztan. Leokadi, kontaztasun ze pasa zan benetan. Benetako bertzinoi kontako banetzun, ze grazi eukiko ban kondairik. Ordun, neunu 3 bueltak emotea. Iraia, ez! Bestelan neurela txeikamentxe ongoza betirako. Ez toz tarduraik. Iraia, para! Eon zatxez geldik, emakumioi. Ezkerreko mitzazan.